apokalipsian murgilduta gaude. Ez behar batetik bestera garamatzaten mundua mugiarazten duten indar ilunek. Gaixotasuna izan zen lehena. Ondoren, hortzia gorritu zitzaigun iluntasunean biziaraziz. Azkena, gerra. Hemen bukatuko alda munduaren akabera ematen duen bolada hau, ala gure superbibentzia kolokan jarriko duen beste probadik ezarriko aldigute. Apokalipsiaren lauzaldunak mitoak ematen dien forma beldurgarria izatetik oso urrun daude. Gure artean bizi dira, gure itxura berbera dute. Bizkotxoak oparitzen dizkizun bizilagun atsegina izan daiteke, edo egunero lanera irribarrea aurpegian eramaten zaituen autobus gidaria. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara, ezkaitzan urrengo zori gaitzak ustekabean harrapatu. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Beste bat? Jode, serio? Ez da nahikoan egiten ari naizen lan guztia? Bai, hombre, badakit, baina horrela dago idatzita. Orduan, zer izango da? Bueno, ni ari naiz. Gosea zabaltzen ari da. Laizte supermerkatuetan ere ez da girasol oliorik egongo. Bani oso lasai bizi naiz. Zuek egindako lanarekin nahikoa. Bai, oso eroso bizizara ikusten dut, bai. Nik proposamen bat, kalima bota genuen bezala, orain igel izurrite bat botako nuke. Lan gehiegi, ez da? Nondik aterako dugu hainbeste igel? Bai, arrazoi. Gaina gaixotasuna ja bota genien. Urrengoa izan daiteke, urak odolez gorritzea. Ez da aukera bat, supermerkatutan agortu egin da kolorante gorri guztia. Eguzkia berotu dezagun, ezingo dute bizi iraun klima aldaketa bortitza botatzen badiego? Ez da gizar esan, Gaur egungo krema guztiek daramate behar adina filtro eguzkitik babesteko. Orduan ez errez. Grazie zaizkigu iluntasuna. Tira, hori aurreko astean bota genien eta etzen ez errera gertatu. Bai, esaiazu, nire kotxe, horrein dikan naranja dauta. Ezer larririk ez, esan nahi nuen. Begira, hemen daukagu mundua suntsitzeko aukera on bat. Lurrikarak non nahi. Ados denok? Bai, ados. Bueno, barkatu gauza bat. Nik erosin nun Benidorren apartamentuko eskor bat, eta hendik hipoteka pagatzen nahi naiz. Beraz, izan daiteke lurrikarak edonon horrezik? Bale, adostuta. Lurrikarak non nahi Benidorren izan ezik. Ados. Eta salou. Hau pazuek, hemen gara berriz ere, eta lehengo kinua badakizue humorez, Nafarrague gure Nafarrak, eta nora? Etxauribar aldera jundira. Kaixo Jasmin, gaurkoan Etxauribarrera goaz. Etxauribar, Nafarroa garaiko erdialdean dagoen ibarra da, Iruñerrian kokaturik dagoena. 8 udalerrik osatzen dute, eta hiriburua Etxauri da. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Hemen nun gaude? Hemen bodega otasun gaude. Bai. Bodega familiarra da. Berez, hemen nun gaude? Sustrai mintegiak Etxauribarren, Etxarri. Gaude Sarbil jatetxean, Etxaurin. Sarbil. Bai. Sarbil izena nahiko ezagun egiten zait. Fama handia du, ez, jatetxeak? Bai, izena dator Etxoriko Sarbil menditik. Ados? Bai, horren ditzen dute Kabezon. Baina berez da Sarbil. Sarbil. Etxauri, dependen hori galdetzen diozun, euriaren etxea, izena.
batzutan esaten dute dela. Orduan, eman dizu ongi etorria. Beste batzutan ez de izena ez dela hortik etortzen, baina, bueno. Eta gaurrekin doktorea informazio praktikoarekin dator, galdietan bezalaxe aurrerantza, azkerretan hause duzue, bestea, korrika bat dator. Eta korrikarekin batera amaikak izugarrizko ahalegina, inbertsioa, lantalde guztia buru belarria barregunez, zuen babesa behar dugu, gauza asko, lehenengo promobideo aurrera mesedez. Guazen korrika datorrela guazen horrela Pauso, gelditu bari Kariketan korrika, kariketan doa euskara Kariketan korrika, kariketan doa mundua Kariketan korrika Haide, korrika, behon deigula Berriro egin korrika zurekin Korrika Euskal Herria korrika birulau gozei Gueri moran Korrika Gueri moran Korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari Ba hortxe, pista batzuk eman dizkizuegu, ezta? Korrika kantuz kantu, webgunean atal bereziare badaukagu, sartu amaika.eu zen, baina gehiago ekarriko dizuegu izan ere. Korrika kantuz kantu urte guztiotako abestiak berreskuratu ditugu, abesti horiek sortu zituzten musikari sortzaileekin, eta guzti hau bilduma berezi batean kokatzeaz aparte, webgune berezian ere kokatuko dizuegu izan ere, amaikak webgune berezia martxan izango du, korrikako egunetan, korrika 22.amaika.eu helbidera sartu eta bertan izango duzue aurrera. Badator korrika. Sartu korrika 22.amaika.eu webgunera eta jarraitu korrika 24 etengabe. Zuzeneko emisioaz gain, kilometro guztiak ikusi eta partekatzeko aukera izango duzu. Deskargatu zure kilometroa. Eguneko kronikak, gaueko saio berezia eta korrika kantuz kantu nahieran izango dituzu ikusgai. Hitzetatik ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Eta ez galdu eguneko galdera. Parte hartzaile guztien artean zozketa bat egingo dugu. Aurten ere, korrika 11. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Ikusi duzue zenbat gauza, batez ere kilometroa zehazki aurkitu, ikusi, deskargatu, elkarbanatu, WhatsAppez bidali, klik horiek behar ditugulako eta noski zuei ere zerbitzua eskaini nahi dizuelako amaikak. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. Aurten ere, korrika 11. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Ez dakit garbi geratu zaizuen, 11 euskaraz, zurekin konfiantzaz, korrika badator, korrika 22.amaika.eu, zatoz, ikusi, klikatu, kilometroak, korrika kantuz kantu, baina 10 egunez, 11 telebista bat denez, telebista kateak zer eskainiko digu webgune bereziko zuzeneko seinale eta kilometroen edizio lan eskargaz zaparte dekin, hauxe ba, 10 egunez, amaikak eskainiko dizuena korrikarekin.
Korrika badator, eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela, 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 19an Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Amaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.amaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Amaikan. Amaika, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Harrapatu duzue, zalantzarik, bestela berriz ere errepikatuko dizugu godena, zonek badirudi burmuina garbitzeko prozesu baten parte dela, ein batean bai, horrek zer esan nahi du. Datozen egunetan, prest izan dezazuela Amaika ikusteko behar duzuen era, izan telebista digitalaren bidez, izan Euskaltel bezalako plataformen bidez, izan webunetik, eskuko, sakeleko telefonotik, nahi duzen dispositiboetatik, hasi guztia prestatzen, izan ere 10 egun horietan zehar zuzenean eskainiko dizuegu korrikaren ibilbide guztia. 24 orduz ez pentsa Euskal komunitatea, Euskal Herriko luze zabalean bakarrik ez planetan ere ondo barraiatuta dagoelako eta korrikak hori argi uzten digulako. Euskal komunitatearen martxa, korrika hau, Amaikak ere eskainiko dizuena eta egingo dugun ahaleginak merezi izango du, baina gehiago mereziko du, zuen guztion babesarekin egiten baldin badugu eta egindako lan horri behar bezalako edapena ematen badiogu. Beraz badakizue ahoz aho, lantokian, ikaskideekin, inguruko lagun artean, senideekin konpartitu daudena zuen laguntzare beharko dugulako lan guzti honi behar bezalako edapena emateko. Gaur pixka sei etorri niz ezta, bukatu da ekil, gero arte. Eta esaten da, ez da, good news, no news. Ondorioz jarrai dezagun albisteak ematen, garraio greba, ez dakit galdetu, jogurrak erosi dituzue, bete dezue karroa, jendea pitzatu da, jendea anormala da. Hori euskaltzaindiak ez luke onartuko. Anormala? Bai, ezoikoa, jendea ezoikoa da, barkatu, jendea ezoikoa da, ikiarri. Nire susmoa da, goazela auto betetako profesia batetik bestera. Jendari esaten diote, dara bukatuko da, hori ez, garraio greba dago, eta orduan juten da jendea masiboki. Etxein errekurso irudiak badela garraio greba gana, gordan, eutxi horri. Garraio greba, masiboki juten gara, ez ni ez, baina jendea joan egiten da, erostera, ekilore olioa garezituko da, orduan jendeak erosten ditu litroka. Lehengoan kontatu zidaten batek, lagun batek esan zidan, nire lagun batek erosi du ekilore olioa litroka, ez dakizan, 10 litro edo. Eta okerrena da... Ez du erabiltzen. Ez duela erabiltzen. Erotu ingara. Merkatu beltzerako beharko zuen. Baina nahi, lehengoan batek esan zidan, 2 litro erosi ditut, eta zertako dut, ez erabiltzen, bazpa. Oida, baina bazpare zer? Bazpaz, Maionesa egiteko atutiple, igual, akaso. Eta gero, edabideek eta ematen dioten oi hartzuna, ez? Neri gertatu zizean ere neun, joan itzen mugaren hurbil dagoen gasolindegi bat, gure eskualdean merkeantzeko gasolindegietako bat da, eta iritsi bezain laizter, esan ziaten bentanila jaisteko, eta abisua eman ziaten, diesel ez da gelditzen, agortu egin zaigu. Eta kamera bat zegoen grabatzen, telebista bateko kamera bat zegoen grabatzen, hori ez, gasolindegian, esanaz, jendeari dieselik ez dagoela eta horrela ez, da orduan hor sortzen da, egia da, batoki batzuetan eta gauza batzuek bukatu direla eta horrela, baina komunikabidek oi hartzun ematen diote eurek nahi duten horri, eta sortzen da zero gurpila bat, jendea zoratu egiten. Jendea zoratu egin da. Estatu Espainiarreko telebista kate pribatu batean, alaxe zegoen erreportari bat, eta orduan
lehiatila bera jetxita, gasolina bota berri zenbati eta zenbaterako iritsi zaizu, eta erantzun zion, 3 marratarako. Eta horrela, izoztuta geratu ziren. Zertan ari ziren pentsatzen, baina izoztuta geratu ziren. 3 marrata 4 pastilla? Bueno, dezagun, baina badakizue, zergatikan orain gasolina, zergatik jogurra, zergatik koipea, zergatik dena, gerra ondorioz da lehenagotik, ez genauken arazorik, ez keba. Baina, hau ere tamalez, bada beste historio bat, ezta? Izan ere, gerra hitz egiten ari garenean, beti ere kaltetuenak beste behin, 2 aldiz kaltetuak emakumeak izan ohi direlako, eta orain Ukrainatik ikusten ari garen errefuxiatu golde hori ateratzen ari dana, emakumeen eta neska emakumeen edo nesken kasuan zer ari da gertatzen, Aneari Irazabalek azalduko dugu. Gerra gehienetan gertatzen den bezala, azkenean emakumeak bilakatzen dira gatazka guztien biktima bikoitzak, ez? Eta kasu honetan ere ikusten ari garena da, ez bakarrik Berlinen, baita Polonian eta mugaldeko herrialde askotan da, prosenetak, errefuxiatuen ahultasun egoeraz probetxu hartzen saiatzen direla, eta nolabait Berlingo tren geltokian, baina baita Polonian ere, emakumeengana hurbiltzen dira, batez ere bakarrik bidaiatzen duten emakumeengana, nolabait emakumeen salerosketa sareetan sartzen dituzte. Berlinen egin dutena izan da horrelako segurtasun protokolo bat martxan jarri, ikusi dutelako emakume asko oso beldurtuta iristen zirela, ez zutela voluntariok ematen zizkieten adibidez urbotegietatik edan nahi, narkotizatuko zituzten beldur, eta orduan kartelak banatzen hasi dira, eta ematen hasi dira emakumei esaten mesedez inori ez emateko haien pasaportea, mugikorra betik eskuan eukitzeko, eta ez joateko voluntarioen zerrendetan erregistratuta ez deuden herritarren etxeetara, eta dirua inoiz ere ez jasotzeko, ez? Ikusten ari garelako, edo Alemaniako poliziak ikusi duelako badaudela dagoeneko sareetan iragarkiak non gizonek emakume ukrainarrak eskatzen dituzten, eta prosenetek emakume ukrainar proposatu prostituziorako. Orduan, hau ez da zerbait berria, gerra askotan gertatu da, baina izugarria da ikustea nola kasu honetan ere emakume ukrainarrak bilakatzen ari diren biktima bikoitzak, ez? Eta gero kontuan izan behar da horietako asko adin txikikoak direla eta helduen laguntzarik gabe bidaiatzen dutela. Ukrainako gerran betire emakumeak biktima bikoitz, baina egia da egun hauetan ikusten ari garena Ukrainan ez dira karrikan bombardaketa horiek, ez da, ikusten ari garen irudi terrible horiek, farola guztiak, iskin guztietan jendean nola lotzen ari diren, eta bereziki etnia, arraza desberdinetako jenek ijituekin egiten ari direnak, baina kontua dezala berria oraingo historia hau. Izan ere, hau 2008-2009 urtean genituen olako irudi Franco, olako txak. Xenophobic assaults against the Roma in parts of Europe is nothing new, but recent events in Ukraine are on a different scale to anything seen for years. First thought that I had was to take my family and to leave this country. Racial attacks are increasingly common. Roma communities burned to the ground. A young Roma woman having her throat cut. All bear witness to an epidemic of hate crime. Esan dako, ez da, ikusten ari gera rasismo brutala Ukrainan bertan barrun soldaduak paramilitarrak pairatzen dituzenak eta zituztenak ez dalako gauza berria. Nik irudi hauek ezin ditut ikusi, benetan. Ezin ditut Palestinako irudiak ikusi eta ezin ditut irudi hauek ikusi. Iritsi da kontua puntu batetara, ez? Osea, bortizkeria hain da handia eta informatzeko modua ere, ez? Ez dakit, beti gertatu izan dira horrelakoak, ez? Baina ijituen kasuan gainera esaten dute, ez da, ateratzen direnak, eramaten dituzte herrialde diferenteta, izan daiteke Poloniara, izan daiteke nadalakoa, baina ijitu guztiek Hungariara. Esan nahi dute, selektiboa, tren batzutan sartuta, wow, eta gero ari dira konparatzen nazismoa. Azkenean, Ukraina gaur egun gehiengo fascista batean egondan herrialde bat, dagoen herrialde bat da. Horrek ez du justifikatzen inor indarrez sartzea herri horretan, baina realidadea hori da, realidadea da, gobernu fascista bat daukala, utzi duena nazien esku
dena egin zezaten, eta horrelako gauzak ikusten dira. Berriz ere diot, ezer justifikatu gabe. Irudi gehiago ditugu goratzeko, naiz agurrak izan, jendeak ere jakin behar duelako zer gertatzen dan bertan. The National Družina members decided to destroy their homes, claiming to be clearing the forest. The attack was broadcast on their official Facebook page. Съесть хотели. А? Что? Котенка, кто хотел съесть? Что за котенок? Ze zaila den irudi hauek ikuste eta jendearekin ere tamalez gertatzen ari da, ez da? Hitz egiten dezunean Ukrainako errealitatea zein dan. Alegia zenbat soldadu paramilitar nazi, gobernu fascista bat. Hori esaten dezunean, zu pro-Rusia, esatezu. Ze aigean hasten, ari gea esaten, orain txesan duzuna gauza da, inbasio bat. Ze gordina dan eta ze gauzak ekartzen ditu, baina kontuz, Ukrainian egiten dana eta egiten zena ere ez da txuria dena, Bai, akordio batzutara iritsi ziren 2015ean, eta ez du bakar bat bete horien artean zegoen konstituzioa aldatzearen konpromisoa, eta ez dute inolako urratsik egin. Berriz diogu, horrek ez du justifikatzen. Putin bezalako maritxulo batek indarrez konpontzea erabakitzea, baina ezagutu dezagun zertaz ari geren eta ez ditzagun mitifikatu gertatzen diren gauza asko, ez? Eta gainera hori ez, igual ematen ari zaigo edo ematen ari zaizkie nazi ere egalak bezala, ez? Bai. Justifikatzen delako edozein zibilen aurkako jazarpena, ezoiko baldintza denez, baduten ez atzean alako imperio bat, igual du edozein gauza egin daiteke, ez? Hori du gerrak, eta gerran emakumeak, aurrak, babesgabeenak, adinekoak, hain krudelak diren egoerak oso gertu ikustea, da orain dagokigu nuen, baina kaso guztiontatik zerbait ikasi beharko genuke gerta daiteken zerbait delako, eta honek frogatzen du gobernuan dauden agente fascistak eta Espainiar Estatuan Alderdi Popularrak atea zabaldu dien eskuin muturreko indar horiek zertarako gai izan daitezken. Beraz, honek balio beharko liguke, ondo dago elkartasuna adieraztea, ondo dago refuxiatuei atea zabalduta etxean hartzea, beharrezkoa, baina irakurketa bat egiteko beharra badago, ea uste baino gertuago dauzkagun alako agente fascista horiek, ez da? Zer ari da gertatzen fascismoarekin Europan, eta horren kasua da Parisen eragilduten jokalaria. Jokalaria, hori da, kontua da impunidade oso, eta orain kontu zeaten ari dira esaten atxilotu dute berez ustez tirokatu zuena, baina Ukrainiarun zomentzu joan ere hori, ere kontuz Ukrainiara joazte Europako eta ez Europako soilik fascista eta nazi guztiak. Beraz, kontuz. Elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Leire Morketzo, Alboan Fundazioko kooperazio arduraduna da bera, eguerdion eta ongitorri. Eguerdion, Leire, eskerrik asko. Alboan Fundaziotik bertatik Kongo Republika Demokratikora bidaiatu berri duzue, eta emakumeak martxan ekimenaren barruan zuzen ere, bi gerra pairatu dituen herrialdea, 2003an ofizialki ez, amaitutzat eman zen arren, ezin esan gatazka amaitu dagoenik, urtero 1.000 emakume bortxatzen dituztela jaso duzue, zuen datuen arabera, argi dago baita ere, hori ez dela kasu isolatu bat, ez da? Ez da, tamalez ez da, eta hori bertako emakumekin berbetan hori izaten ziguten, hasieran berez, gerra bukatutzat eman zuten 2003 urtean, baina bai ikusten zuten, gerran erabilitako ekimen horiek, emakumeen kontra erabilitako ekimen horiek jarraitzen dutela gaur egun baita, grupo armado ezberdina da ere, han inguruan, eta normaltasunez pixkat ikusten dela hori, emakumeengan aparezuten bortxaketak eta olako egoerak bai. Ukrainako gerrak hartu du fokua azken aldian, bertan ere errepikatzen ari dira eskema berberak, emakumeen aurkako indarkeria hori. Gerrareko testinguruetan zenolako formak hartzen ditu emakumeen aurkako indarkeriak? Kongoko kasu konkretuan ikuste, egon diala, gerra garaian eta bai gaur egun ere, gerra garaian bai izan komunitateak eta pixka kontrolatzeko, oso gaizki ikusita dago, kulturalki oso gaizki ikusita dago emakume batek beste gizon batekin, bere gizona ez den beste batekin sexu harremanak eukitzea. Orduan, grupo armaduek hori egiten zuten justo, emakumeak bortxatu eta horrekin komunia puskatu egiten zen, familiak puskatu egiten zian, orduan errexago da, azkenean
kontrolatzea, ez? Bertatik leku batera bestea ibiltzea lasai asko, ez? Gehien bat hori komunitatea puskatzea. Hori hasiera baten eta gerra garaian. Eta gaur egun, ezaten ziguten eta oso keskatuta ikusten zuten hori ja bilakatu dela kasu normal bat, ez? Osa, ezaten ziguten, emakume batek, sagar batzuk hartzeitu sagarrando batetik, eta justo jabiak, ez? Lur horretako jabiak topatzen du, eta bortxatu egin du. Hori da, ez? Gauza konpontzeko bidea hori da, ez? Orduan, gerra baina askoze areago dijoa. Kibu inguruan izan zarete, Ugandarekin, Ruandarekin eta Burundirekin muga egiten duen hiri hori, bertara bidaiatu duzu esan bezala, hemengo emakume kazetariekin batera, eta hango proiektuak ezagutu dituzue, hango emakumeak, hango emakume kazetariak, eta askotan ez da horrelako testu inguruetan emakume hauek biktima gisa irudikatzen ditugu, besterik ez, baina konturatzekoa da baita ere, proiektu ugari dituztela, esandakoari aurre egiteko. Guretzat oso importante dira, urte askoz gabiltza ez, behekin lanean, 2018 urtean gerturatu ginen baita zonalde berdinera, diagnostiko bat egitera, ez? Eta hor nahi genuna behintzat izan zen entzutea, ez? Emakumeak entzutea, zeintzuzian behaien egunerakotasuna, eta zeintzuzian baita beraien ametsak, ez? Eta amets horiekin, ez? Hasia jorratzen eta proiektuak lantzen. Eta hori, gehien bat nahi zutena, autonomak izatea, ez? Eta beraien dirua lortzia, eta hor, behiratu dira proiektu batzuk, ez? Enpresa txiki batzuk egiten, baita, gero hezkuntzak eta beste gauza batzuk, ez? Eta irrati bitartean, ez? Bidai hontan, kazetarekin, bertako kazetarekin ongea, eta baita irratiak duen papera, ez? Leku goietan, leku askotan. Ez dago ez interneterik, ez dago ez telebistarik, ez dago besterik, baina irratia bai entzuten da asko, ez? Eta hor bai da, bide bat, sakontzeko, sensibilizatzeko baita, ez? Mai gainean jartzeko, zer gertatzen ari den. Eta hor dauke programa bat, ez? Mobil bitartez, emakumeak salatu aldituzte beraien jasotako egoerak, eta horrekin jarraipena egiten da, eta pixkat saiatzen dira hori gainean jartzea, hau oso larria dela, ez? Emakumeak jasotzen duten egoera oso larria dela, eta mai gainean jarri eta publikoki ez, baita salatu gertatzen ari dana. Eta bere hautsa entzutaraztea ez, eta beraien errelatoa hasten joatea. Bai, gero egiten dituzte baita laguntza taldiak, ez, komunitate bakoitzean, oso sakabanatuta daude, oso herrialdea handia da, Kongo, oso handia da, baina baita biztanleria oso sakabanatuta bizi da, ez, orduan, hor saiatzen dira baita ez taldeka, emakume batzuk ez, dortzen dira kibura, egiten dituzte formakuntza batzuk, eta gero bakoitza bere herrialdeara joten da, ez? Eta bertan, emakume taldekin, lanean dihardute, baita jakiteko zeintzuk dian, gure eskubideak, pertsona bezala, emakume bezala, ez eta pixkatu hori, gainean jartzeko. Aipatu dugu, ez da, bi gerra pairatu dituen herrialdea, oraindik ere, haren ondorioak pairatzen dituena. 4,5 milioi barne leku aldatu dituen herrialdea, horietako erdia emakumeak, zenolako lotura dago bortxaketen eta indarkeria sexualaren eta leku aldatzen artean? Hor dago bat, kultura aldekiko baita ez batzutan bortxatuak izan diren emakumeak gezki ikusita dare beraien familietan eta beraien komunidadetan, ez? Eta baztertuak dira. Orduan horrik egiten du, ez? Bakar-bakarri sentitzen dira, beraien komunitatean, beraien familietan, ez onartuak, batzutan eurek baita beraiek kulpa izango bentzan, ez? Pentsatzen dute, oso normaltasunez hartzen dan, ez? Beraiek baita ez, ulako prozesua dituzte, eta horrek azkenian kanpora iten dituzte, ez? Eta orduan, mugitu inberdia, bezen nun baitera, nun jendiak ez dakin olako egoera bat izan dutela. Eta zen olako ondorioak dakartzate horrelako leku aldatze masiboek multinazionalen interesei begira esaterako? Behintzat, ondo dinot, azkenian, meategiak dauden lekuetan kontrolatu inber dituzte, orduan gero eta jende gutxo bakarrik langileak, ez, bertan lanian dihardutenek, noskion hartzen dituztela, baina bestela, hobeto, beraientzat, ez, horrin guruan jendea zegotea, eta hor Kongon, justo zonalde hortan, koltan pilo badago, ez, gaur egun gure teknologia, mundu osoan, ez, erabiltzen den teknologia asko, koltana behar du, eta meategi gehienak hor daude.
Beraz, aukera bat ikusten dute multinazionalek, era batera edo bestera, ez? Bortxaketen ondorioz leku aldatze hauek, beraien multinazionalak bertan txartatzeko, aipatu duzu, koltana aberatsa dela Kongo, koltan mineral horretan, gure teknologia egiteko ezinbestekoa dena, eta ez dakizen puntutaraino, garen kontziente, ez da, bertan gertatzen denaz, eta gure mugikorrek edo erabiltzen dugun teknologiak duen kostu sozialaz, eta batez ere horren atzean emakumeen sufrimendu banitza. Nik uste ez garela oso gai, ez? Eta guanen baita ez gara antiteknologia, ez? Baina bai, bizkat saiatzen gara, ez, laguntzen jendeari, ez, ez aldatzeko mugikorra, ez ordenagailuak, ez urtetik urtera, ero, bizkat, epiak ematea, eta gero baita legetasun aldetik ez dago oso erresa gauza, oain dela urte batzuk Europa mailan, lege batzuk inbestituzten, ez, leku hauetatik datozen mineralak pixka kontrolatzeko, baina gauza da azkenian, legia da bakarrik importatzen dituztenen dako. Eta gure gana heltzen den koltana ez da koltana bera heltzen, baizik eta ja txipetan eta horiek daude bai Taiwanen, Txinan, Indian, ez? Osea, beraiek dira importatzen dituztenak eta gero hor, enkajatzen dituzte eta guia jasotzen duguna beste gauza da. Orduan, guretzat baita zaila da, trazabilidadia hori ez, jarraitzia. Nik uste baita mundu mailako globalizazioko gauza bat izango beharko litzatekela, eta ez da gaur egun, eta orduan berez zaila da. Beraz, enpresa teknologikoek gaur gaurkoz ez dute bete beharrik, ez, zentzu horretan? Ez dute bete beharrik, eta egiten dute nahi izan ezkero bai, baina, nahi izan ezkero hori, legia ez den bitxartian, ez dakit egingo duten. Eta zenolakoak dira koltango mina hauek? Zenolako lanak egiten dira, zenolako baldintzetan daude bertan egiten dutenak, eta gainera horietako asko emakumeak, ez, paradosikoki, bortzatutakoak, ziklo bat da. Bai, ziklo bat da, bertan gehien bat, eta hor, baita umiak asko erabiltzen dira, txikisa dialako, eta batzutan zulo batzutan sartu inberdiralako, eta behek txikia dira. Eta emakumeak egoten dira asko gehiago garbitzen, ez? Hor garbitzen berdia, bertatik meaterialitatik ateratako harriak, eta hor garbitzen dira, eta baita leku batzutatik bestetara eramaten. Kilo piloa gainean, eta alde batetik eta bestera. Eta hau ez bakarrik Kongo, beste meateri batzutan baita horri inguruetan sortatzen dolako prostituzio aktibidade bat, oso latza da, eta gero kontutan izan behar da baita, daudela, minetan lanian, ez, meaterietan lanian dauden gizonezkoak, eta baita aktore armadu pilo bat daudela, hori kontrolatzen, ez, azkenian, hor sortatzen dira zen, bagatazkateko horien artian baita. Errazta armatuaren ondotik egoera soziopolitikoa konplexua da, esan duzun bezala aktore armatuak daude bertan, interes ekonomikoak ere badira, gerraren eta testuinguru honetan ere, gerraren ondoko testuinguru honetan ere, egiten diren bortxaketa hauek nola ulertu behar dira, zein aktorek hartzen dute parte hemen? Askotan zaila da jakitea, zeindako emakumeekin askotan ez dakite aktore armado bat bestia dan, militarrako mendian, soziedade zibila baldin bada, ez dake pegatina bat jarrita zeintzuk diran, ez? Eta orduan, hor zaila da, ez, kasu horiek eta pixkate, ikertzia zeintzuk dauden horien atzetik, ez? Kasu hauen atzetik zeintze aktore dauden, oso zaila da. Porque nahaztuta daude, ez? Askotan leku berberean, desberdina daude orduan, zaila da, jakitzia, eta emakumeentzat gero eta gitxia, ez? Ez dira fijatzen ez dute galdetzen zu nondizea, ez? Nondizatu zen. Argi dagoena da guzti honek impunitateak hartzen duela. Bai, izugarri. Gu ezagututako kasuak, batzutan salatzen dituztenean, askotan ez dituzten salatu nahi izan, eta salatu ez gero, batzutan, suerti baldin bada, batzutan igual kartzeala joaz, baina segituan bueltatzen dira, eta gaina emakumeentzat oindikan txarragoa da, porque bueltatzen dira zenean da, gaina salatu inauzu, urtetzen nahi zenean kartxelatik zuganan joa, ez? Orduan, hori baita bizi izan dugu, desplazamendua, mugitu beharra, neska gazte bate, bazekilako, beha salatu zuen tipua, berriz bueltatu inbertzala komunidadea, orduan zantzun bani joa, nire bila dator.
Orduan, ez da erresa bentsat ez da. Estigma, mehatxuak, esan duzun bezala, komunitate osoaren arbuiatze hori ere, lekualdatzeak ekartzen dituena, eta gainera, umeak ere, hainbat eta hainbat ume, sortzen dira, ez, honen ondoren. Abortatzea zaila da bertan. Oso zaila da, eta hori emakumeentzat oso zaila da. Beste erakunde batekin bertan lan iten duguna FEPSI ospitale baten, iten zuten saioak ez, psikologa batekin eta gazte talde batekin, emakumeak asko aurduntz zeuden, umeak eukizituzten, bortxaketaren ondorioz, ez. Batzuk hor komentatzen zuten, ez, justo bere gizona kanpoan zeola lanian eta orduan gertatu izan zala. Eta bestiak izaten zen, ez esan zure gizonari ume hori bortxaketa baten ondorio denik, ez, ez aiozu beria dela eta holan pakia, ez. Baina behientzat oso zaila da, ez, eta horriko ez dezen dituen batzuk, ez, umeakin titia emuten, baina ez hemen ez da behidatu, bez. Zaten zuten, eta oso gogorra da nire umea behidatzia, juten aizelako bortxaketa momentu hartara, ez. Orduan, zaila da, niretzat nire umea, badakin nire umea dela, baina nola maitatu, ez. Orduan, hor oso prozesu zaila dira, ez. Amatasuna, baina nahi ez dako amatasun bat, oso komplejo. Datuak kortxe daude, kezkagarriak, lasgarriak. Impunitate hori munduko beste herrialdetara edatzen dela esango zenuke? Bai, ala da. Badare beste konflikto batzuk eta beste lurralde batzuk, azkenengo urtietan Kolombian adibidez, gisa definatzen lehen, ez? Atzetik egondan bai errepresioa, bai gaur egun hiltzen ari dira isa egunero. Ez, nik uste, bai, lurrarekiko eta baliabide naturalekiko, pixkat mantentzen saiatzen den jendia, ikuspuntuan dagoela, ez? Eta holako egoerak beste lurralde batzuetan bizi izan ditugu, eta hori, Kolombian argi, eta beste leku batzuetan baita, Arta Amerikan baita, ez? Normalizatu dugu egoera hauek gertatzean gerra testu inguruan edo gerra osteko testu inguruetan? Ni uste dut kostago itzen jakula puntua jartzia, ez? Horren beste nik uste gaur egun baita, ez? Osea, mundua oso zabala da, oso ondia da, errealitatazko daude, eta, prentxan eta hola beti, gai berdinak jorratzen ditugu askotan, ez? COVID-a zala, COVID-a zala, oin Ukrainiako gerra dela, Ukrainiako gerra, ez? Orduan, juten geha pasatzen, ez? Piskat, eta ni uste, gaur egun Ukrainiako gerra hor dago, ez? Egunero, eta, amendik 3 hilabetetara, nun gerditzen da, edo 6 hilabetetara, eta luzerako dator. Baina, ez, gabiltza pixkatolan, gauzak pixka puntia zuela pasatzen. Alboan Fundaziotik zein helburu duzue? Koltana aipatu dugu, bertako egoera gertutik ezagutzen duzue, bertako emakumeekin kontaktuan zaudete, zein lerro dira lanketa egiten duzu? Bertan, Kongon, saiatzen geha, proiektuak martxan ditugu emakume hauek laguntzeko, ez bai erratiko programa horiek, nik uste, eta bertan izaten ziguten, ez? Aldatu inberdegula pixkat baita gizonen burua, ez? Osa, guria baita emakumeena eta gure eskubideak jakin eta mai gainean jartzeko, baina baita gizonezkoen burua eta nola ikusten gaituzten gu, ez? Gu baita pertsonaera eta bortxaketa hori ezin daik izan hola, ez? Orduan, hor, hasia baita proiektu batzuekin komunitatean gizonezkoekin, ez? Pixkat, aldatzeko, ez? Mentalidade hori, eta, alde hortatik mutilekin hori, ez? Edo gizonezkoekin hori gabez lantzen, eta gero emakumeekin, beraiekin, bai osasun programak, bai psikologikoki, laguntza baita, ez? Neska gazte hauei adibidez, hori beraien proiektu ekonomikoak martxan jartzeko laguntzen baita, hori Kongo aldian, ez? Eta gero hemen baita dugudako gatazkari gabako teknologia, kanpaina bat aspaldi, hasi inala, eta hor bai, ez, pixkat baita hemen, ez, gazteriari eta gizarteari esan, ez, lehen komentatzen geruna, ez izu mobil aldatu urdetu, pentsau pixkat, saiatu baita administrazio publikoekin, hor, teknologia pili bat erabiltzen da baita, nola egin, ez, erosketa, pixkat, obiaguak, ero bentsat behidatzia, ez, pixkat baita olako gauzak, eta saiatzen baita gara, inzidentzia pitxin bat egiten, ez, Europa mailan
migrazio paktua, ez, zabiltza lanian, nola zartzen dugun baita emakume jasatzen duten indarkeria, bai beraien lurraldetan, bai gero ona datozenean eta baita hemen, zer egoera sufritzen duten, eta nola lege horrek, gu nahi dugu behintzatez, horre gauzak kontutan izan, ez, porque ez ditu ikusten nolakorik, ez, baina ikusten dugu emakumeak egoera ezberdina dutela. Eta orduan hori baita hartu inberda eta landu inberda. Orduan paktu horrek eukiko behazan, ikuspegi hori baita, ez, emakumerekiko. Gurera begira beraz, sentsibilizazioan jarri duzue fokua. Bai, hori da, nik uste, hori ez, pixkat, zoom hori egin, ez, eta gure egunerakotasun hortatik, ez, pixkat atara, eta, gauza batzuetarako, badakigu, ez, mundu globalizatatu bat bizi ala, baina, beste gauza batzuetarako baita jakin beharko genuke, edo bintzat landu beharko genuke hori ez. Emakume hauek bizitzen duten egoeraren arira, esan dugu, ez da, impunitatea nagusi dela bertan, nazioartean ere, isiltasuna nagusi da, urteak darama bagatazka hau puri-purian, ez da, esan dugu 2003an ofizialki amaitutzat eman zen arren, errealitatea oso bestelakoa dela. Baita ere, aipatzekoa, ez, nazioarteko auzitegi penalak, bortxaketa hauek gizarteriaren aurkako krimentzat jo zituela, beraz, ekidin ezinak dira, zer egin daiteke honen aurrean, nazioarteko legedia badago, baina ez da zer egiten, zein da egoera, ez? Egon badago eta gauza batzuk saiatzen dira egiten, ez? Baina nik uste gaur egun baita herrialde horietan bertan lana izugarri eitxeke daola, eta gu bertan lan egiten dugun erakundeekin baita saiatzen dira herrialde barruan baita, ez? Hori mahai gainean jartzen eta laguntzen alde batez, ez? Gobernuei baita, esan, ez hau legia da, eta hemen gauza batzuk egin beharko genituzke, ez? Hor barruan saiatzen dira pixka gauzak aldatzen politikoekin, baina gero bestalde komentatzen genuna baita, ez? Nik uste gizonezkoekin, ez? Lan egin behar dugula baita, kultura aldatzeko eta nola erlazionatzen gehan hori aldatzeko. Duela urte asko, zaudete lanean, Alboan Fundaziotik bertan, Kongoko Republika Demokratikoan, zan dugu bigarra pairatu dituen herrialdea dela, egoera orain ez dela oso ona ez da ere, aldaketarik sumatu duzu azken aldian? Bai, eta txarrera. Beste leku batzutan, edo beste urte batzutan, edo beste momentu batzutan, proiektuen bitartez ikusten dugu, gauzak pitxin bat hobetzen dihoaztela. Eta kasu honetan, gero eta nik uste dut larria dela egoera, eta gu, azkenean ONG txiki bat geha, aldeguna egiten dugu, eta azkenengo urteotean bai jarri dugula gure indarrak behintzat, eta oso larria danez leku honetan, arazo hau saiatzen behintzat, proiektuak bideratzen, eta emakume batzuei behintzat laguntzen. Eta zenolako hartu emana duzu horiekin, zer esaten dizuete, zenolako kezkak, zenolako iritziak plazaratzen dizuete emakume horiek? Batzuk apurtuta dare, batzuerik galdetzen genian, da zin da zure ametza, eta zaten duten, ni gaur egun ez dakat ametza ditxiko gaitasunik. Orduan, horiekin bai dela epeluzerako bidaia, eta epeluzerako lana enbeharrekoa beraiekin, beraien buruekin pakian egoteko, eta hori psikologikoki lantzen dugu, baina beste batzuk lortzen dute, alde batetik edo bestetik lortzen dute olako indarra aurrera jotzeko, eta batzuk berreskuratzen dute, beraien bizitza eta aurrera egiten dute, eta gauzako hobetzen dijo aztenean baita, beraien esperantza eta beraien egoena hobetzen dijo eta horiekin aurrera egiten dute. Horretako adibide bat, bertan izan zareten emakume talde horrekin, kazetari talde horrekin, ez da? Ez dakit beste erabateko edo besteko erakundeak ere dauden, bertan lan egiten, bertakoak, lokalak? Bai, justo, hauekin nuen kasetariekin egon geha, kasetariekin, ez? Beti zaiatzen geha, parekotasun hori, ez? Lotzen. Baina, beste batzuk daure geixau hezkuntzan lanean, ero beste batzuk daure geixau osasun proiektuetan lanean, baina kasitari guretzat importantea da gero, hemen baitxa beraiek behintzat nahi gauna da, bideratzea, eta hori baitxa, hori esaten genuna guretzat importantea dela sensibilizazioa, jakinaraztea hemen baitxa bertan zer gertatzen den,
kasetariak uste dugu diala, olako protagonistak baita, hori mahai gainean, eta euren mediotan eta mahai gainean jartzeko. Leire Morketzo, Alboan Fundazioko kidea, mila esker gaurkoan zuen lana eta bertan ikusitakoa konpartitzeagatik. Eskerrik asko zuei, benetan. Egun gutxi dira, Kongotik itzuli berri zarela, ez bakarrik, Euskal Herritik emakume komunikatzaile hainbatekin, edabide hainbatetakoak, baina batez ere, emakume kazetari komunikatzaileak. Pentsatzen dut, esperientzia aberasgarria, baina gogorra izan dela. Bai, alaxe izan da. Oso aberasgarria, baina aldi berean ere barruan bere zama usten dizun horietako bat, ezta? Ze emakume komunikatzaile talde bat gara Euskal Herritik, Kongoko Errepublika Demokratikoko emakume komunikatzaileen elkarte batek gonbidatuta, gobernuz kanpoko Alboan erakundeak antolatutako proiektua, Emakumeak Martxan izeneko programa baten barruan. Programa honen bitartez, Alboan erakundea egiten ari dena da, emakume izateagatik migrazio eta desplazamendu prozesuetan eragiten dizkiguten askotariko violentzien azterketa. Ulertu nahi dugu, zer gertatzen den migrazio eta desplazamendu prozesu desberdinetan, ze violentzia gertatzen diren prozesu horietan eta etapa desberdinetan. Eta, Kongo da programa honen barruan lantzen ari den herrialdetako bat, gehiago dira, Afrikan eta seguruenik, oraindikan ez da ziurra baino, datorren urtean edo beste Hego Amerikara eta Erta Amerikara ere eraman nahi da ikuspegi berbera. Kongora joan gara eta Kongoko historiatik abiatzen baldin bagara, ulertu dezakegu oso egoera bortitzak gertatu zirela garai batean eta gertatzen jarraitzen dutela gaur egun ere. Kibu eskualdean egon gara, Ipar Kibu eta Hego Kibu, hor mugakide edo egiten du Kongok, Ruanda eta Burundirekin. Zoritxarrez nik uste dut jendeari berehala burura etorriko zaizkiola garai baten eskualde horretan izan ziren basakeriak. Eta horien gainean, lehen aldiz bertako emakume komunikatzaileak lantzen hasi zirenean jabetu ziren, emakumein gertatutakoa etzela kontuan hartu, etzela kontuan hartzen ari bake prozesuetan, eta eragindako zauri horiek hor baztertuta gelditu zirela inork bertan eskua sartu gabe. Eta, komunikatzaile ziren neurrian, emakume horiei ahotsa eman, entzunez ikasi eta herrigintza mugimendu bat jarri dute martxan. Entzute klubak antolatu dituzte herriskatan, emakume horiek beste emakume batzuekin partekatu izateko. Gertatu zitzaiena, gertatzen zaiena, eta egunerokoan dituzten zailtasun eta askotariko desberdinkeria. Eta hortik, sekulako mugimendu antolatu duten, netzako jainkosak dira. Hor ikusi duguna da, ze gaitasun duten, egoerarik zailenean ere, beren ongizatea edo beren ametsak bizkar gainean hartzeko. Irrati bat antolatu zuten, Mama irratia deitzen da, eta entzute klub horietatik emandako testigantza eta gaiekin osatzen dute programazioa. Fem ofon deitzen den sistema bat ere antolatu dute, emakumeak telefonoaren bestaldean, eta SMS mezuen bitartez lortzen dute violentzia egoeren denuntzia egitea. Emakume batek idazten du esanez, hau eta hau gertatzen ari da, edo kontuz hemen hau eta hau gerta daitekelako, edo hauxe gertatu zen. Sistema nola funtzionatzen duen ikusten ari ginela, 14 urteko neskatu baten mezua jaso zen, esanez, aitak bortxatu egin. Kasu horretan, emakume horiek antolatu duten sare hori aktibatu egiten dute, kasu batzuetan salaketa da, beste batzuetan denetan da, emakume horrengana hurbildu, zuzenean edo lortu dituzten aliatuen bitartez, sostengua eta emateko. Oso egoera latzak kontatu dizkigute,
nik sekulan entzun ditudan relatorik bortitzenak. Baina aldi berean, ikusi dugu ze gaitasun duten bertako emakumeek beren buruaren jabe izateko. Oso esperientzia gogorrak, kasu batzutan dira kontraesankorra ere bai, ez da? Baina, egoera nagusia da. Eta zenbatek gainera, ies edo aukera berri bat bilatu nahian, abiatutako bidea. Aipatu duzunen, helmugarik ez duen etengabeko edo bide eternala izan daitekela. Bai, gure mundu ikuskeratik aztertzen ditugu askotan bestei gertatzen zaizkienak, ez da, eta nahi gabe kutsatu egiten dugu, gure begirada horrekin, ez da. Adibidez galdetu esan, noiz abiatu zinen eta ez dakit. Abiatu nundik, abiatu nire arriskatik, gerlia etorri eta bota gintu zenean, edo handik, ez dakit, hilabete batzuetara heldu ginenean beste nobaitea eta handik ere bota gintu zenean. Badakit, badagoela jatorri leku bat, baina ez dut identifikatzen jatorriarekin, ez? Eta iritsi, ez dakit iritsiko nahi zen, transitoan egiten dute bizitza. Gure buruan, immigrazioa hasiera eta bukaera duen prozesu bat dela irudikatzen dugu. Eta munduko emakume askorentzat ez da horrela. Munduko emakume askorentzat da jatorriko egoera jasan ezina delako atera beharra, eta transito horretan jasan ezin diren beste makina bat egoera topatzen dituzte. Eta hori da, beren eguneroko bizi modua. Ze, peliakatu egiten dira denbora guztian, violentziak, eraguztetako bazterkeriak, eta gaur egun migrazioak emakume aurpegia du, baina migrazioak ez ditugu aztertzen emakumearen ikuspuntutik. Eta kontrasan hori oso agerikoa da, begi hutsez ikusteko aukera izan dut, eta uste dut hortan aldatu egin behar dugu pentsamoldea, eta bereiziki aldatu egin behar ditugu prozesu migratzaileen prozesuetan gure esku hartzea eragiten duten edo oinarritzen duten irizpideak. Europako migrarien paktua horren eztabaidatzen ari da, eta emakume ikuspegirik ez dauka. Genero ikuspegia du, genero batek egin duelako, hau da, genero ikuspegia badu, baina genero maskulinoaren ikuspegia, emakume ikuspegia txertatu behar da, bestela uzten ari garelako erabateko utzikerian eta violentzia horiek pairatu, heredatu eta sufritu egiten dituzten bakarrik emakumeak. Indarkeria lagin, latz bat da, zalantzari gabe, baina munduan indarkeria egoera esan genezake erabat edatuta dagoela, akaso egunotan gertuago zurien gerratea gertu izan da, akaso behiak gehiago zabaltzeko aukera emango digu, berandu egi da? Berandu egi da zalantzari gabe, berandu beti izango da, eta gainera oso begira da partzialarekin. Hori esatean ez dut inolaz ere esan nahi, ez dugunik begiratu behar, gertatzen ari dena ikeragarria da alderdi guztietatik, baina munduko ikuspegia bagenu, ohartuko ginateke momentu honetan Ukrainiako mugetan ikusten ari garena, gertatzen ari dela, ez gertatu zela edo gertatzen ari dela munduko beste toki askotan. Kontua da, gure eragin esparrutik asko zurbilago dagoela. Eta, nahi gabe ere, koraza batzuk ditugula, eta koraza horietako bat erori egin zaigula. Ikusten ditugun horiek gure igualak dira. Hori ere gertatu zen, Bosniako gerran, edo Balkanetako gerran ere, ez? Nik gogoratzen dut, hango berri jasotzen da, kazetari batek esaten zuela, ostras, ni bezalaxe jantzita zegoen gorpu bat topatu dut kalean, da horrek, derrepende aldatu egiten dizkigu begiradak, ez da. Esango nuke beldurretik eragindako elkartasuna ere ikusten ari garela, gertuegi ikusten dugulako, ez da. Kiev ez dago hain urruti.
Kiev eta gero dator Varsovia eta gero dator eta gelditu gaitezke Bilbon, edo Donostian, edo Bartzelonan, edo Parisen. Eragiten digu horrek. Eta, sikiera balio baldin badu hausnarketa egiteko, balio baldin badu kuestionatzeko zer ematen dugun ontzat edo naturaltzat, eta zer ardura dugun honetan guztian, deitze erdi ez da, baina zalantza dukate, balio izango te digun ere. Emakume komunikatzailea bazara, komunikazio aholkularia, esperientzi sendoa daukazu, komunikazio esparru hain zabal honetan, gerrate honek badu alde hori ezta. Nola ari gara komunikatzen, komunikabideotatik, baina sare sozialen aro digitalean bete-betean sartuta gauden honetan, ikusi dugu bestelako fenomenoetan hauteskunde prozesuak, akaso, izkutatutako estatu kolpeak ere izan daitezkenak, baina halako gerra bat hain gertu eta sare sozialetatik bizitze honek, nola ikusten duzu? Begira, esan dute, orain ja, begi aurrean jarritako filtro guztik erori gintzeskigu. Ze sumatzen genuen, edo orain honetan gordinkeri osoz agertzen ari da, gerra mediatiko baten barruan gaude. Gerra honen jokalekua ez da bakarrik Ukraina, ez da bakarrik jokaleku fisiko bat, da jokaleku simboliko bat. Eta hemen garaitu beharrekoa ez da arerioa, baizik eta iritzi publikoa. Eta horrek ja aldatu egiten ditu gerraren klabeak ere bai, ez da. Teknologiari esker edo teknologia dela medio, relatoa eta egia eta gertakaria oso termino obsoleto bilakatu dira. Zer gertatzen ari den, galdetzen baldin badugu, erantzuna da, depende, zene kontatzen dizun. Eta hori, informazioaren munduan lan egiten dugunotzat, oso baieztapen latza da. Erabateko objektibotasunik ez da existitzen. Eta hori beste gezur bada, realitatearen kontakizun guztiak subjektiboak dira, baina gutxienez zintzoak izatea eskatu behar diogu. Nik Russia Today edo BBC aukeratu badakit subjektibotasun karga handi baten gainean eraikiko dudala nire relatoa, baina paktoa agerikoa zen, nik BBC aukeratzen baldin badut, badakit. Eta Russia Today aukeratzen baldin badut, badakit zer jasotzen eren izan. Sare sozialekin ez dara gertatzen. Sare sozialetan ez dago pakturik. Sare sozialetan dena jasotzen dut, iturri objektibo eta ustez markarik gabeko batetik, eta ez egia. Nik uste dut momentu honetan, irakurle, entzule, ikusle izateak aparteko alegina eskatzen duela. Eta oso zaila dela, noski teknologikoki oso zaila delako desberdintzea zer den egia eta zer ez den egia, ez da? Inoiz baino garrantzitsuagoa da dieta mediatiko orekatua izatea. Eta hori posible da? Bai, alegina eskatzen du. Besterik gabe ematen zaizuna jaten baldin baduzu, janari zabor desente jateko arriskoa zaude. Zuk aukeratzen baldin baduzu, nun erosten duzun, zerbaitik erosten duzun, eta ze eskatzen diozun erosten ari zaren hori, posible da. Beti esaten da, niri metafora bezala oso baliagarria iruditzen zaitalako. Uholde bat dagoenean, faltan gelditzen diren artean eta larriena ur edangarria da. Eta nire metafora bizualik eragarri politia iruditzen zait. Dana urak hartuta dauka, baina ur edangarria da benetako arazoa. Albistekin gauza bera gertatzen dela esango nuke. Albiste zinguratuta gaude, baina iturri edangarriak bilatu behar ditugu. Bakoitzak bereak. Baina iturri edangarriak kontsumitu behar ditugu, bestela, intoxikatzeko arrisku handia daukagu. Eta intoxikazioa gainera, ez da prozesu individual bat. Ez da nik sinistea
alakoa edo bestelakoa, hori pandemiarekin ere bizi izan genuen, ezta? Da horrek ondorio sozial eta politikoak dituela. Eta horrek ikusten ari gara, eskuin muturraren gorakada bildurgarria, neurri handi batean, intoxikazio informatibotik asko duela, ez? Uste benetan oso momentu konplexuan gaudela, eta komunikazioa, informazioak eragin eta zerresan handi duela, eraikitzen ari garen mundu egitura berriarekin. Eta egitura horiek gainera, personek osatu beharko lituzkete, eta personen osasuna ere jokoan dago, ezta? Aipatzen genuen, krispazio egoera, ansiedadea, ezin aurreikuspenik egin, inseguridadea erabatekoa, haserretzeko erraztasunik ikaragarria, ondokoa ez errespetatzekoa, nola ikusten dut? Oso bizarte tensionatuan bizi garela, naiz eta disimulatzen saiatzen garen. Eta naiz eta eguneroko bizitzari normal eusten diogun, begitazio hori edo eraikitzen dugun, ez da? Baina niri behintzat, ez dakit bestei, baina pandemiako lehenengo aste edo horietan izugarri kostatzen zitzaidan irakurtzea. Izugarri kostatzen zitzaidan konzentratzea. Konzentrazio minimo bat eskatzen zuen zerragina, izugarrizko pisua egiten ziaten, ez? Lo egiteko zailtasunak eta, pentsan lezaken ez, aitortzen dut privilegiatu da naiz. Nire etxean goxo-goxoan nengoen, lana galtzeko bildurri gabe, inguruan aparteko inpaktu pertsonalik gabe, eta hala ere, ezin bakartu, ezin irakurri, ezin gozatu, hainbat plazer txiki ez, honek zalantzari gabe, zauriak utziko dizkigu barruan. Eta nik uste dut oso nabarmenak direla ikusten ditugunean adibidez, haur eta gazteen artean buru gaitzek eragin duten triskantza, da, zenbat suizidio, zenbat antsietate eta bat, hor dago eta segitzen du begiratu edo ikusi nahi ez dugun zerbait esaten. Eta ez dakit noiz arte eutxian izango diogun begitazioari, baina nabarmena. Haur eta gazteak aipatu dituzu, emakumeak ere bai, guzti honek nola du eragina emakume hongan orain arteko egoera areagotu egin baldin bada zentzu guztietan emakume dagokigunean. Ze atzerakada, ze galera izan du azken garai labur esan dezakegu, baina... Bi urte badira ez da? Baina, bi urte badira gure errealitatearen gainean lupa jartzeko aitzakia eman zigula pandemiak. Hor zeuden joera horiek ez ditu sortu pandemiak, edo ez ditu sortu oraingo krisi honek lehendik bazeuden, baina orain nabarmenago edo ikusten ditugu lupa erraldoi bat jarri diogulako, ez da. Nik uste dute atzera pausuak asko izan direla eta gehiago izateko arriskua ere badagoela. Orokorrean gure gizartea prekarizatu egin da eta berez emakumeak gara prekarizatuena, beraz atzera beste pausu bat, hori maila orokorrean. Oso urruti ditzen zaiko baina goatzen dugu 2018ko greba feministaren aldarria izan zela gu gelditzen bagara, mundua gelditu egiten da. Mundua gelditu zenean, emakumeok 11 aldiz gehiago egin behar izan genuen korrika. Ez da egia, gu ez daukagu gelditzeko lujorik. Gu ezin gea gelditu. Gu diodanean da emakumeok, sujeto plural hori. Emakumeek lan doble egin behar izan dute. Lanik prekarioenak, lanik arriskutsuenak eta kolmo. Gainera, ezinbestekotzat izendatzen genituen. Hipokresia handiagorik ez bururatzen. Prekarizatuta zegoen populazioa, emakumeok, guainik prekarioago bilakatu gara. Eta ez dut
argi ikusten zinden horri aurre egiteko estrategia. Ze orokorrean ontzat eman dugu prekarizazioari. Ulertu edo egiten dugu. Normala da, leku guztietan gertatzen ari da, ez egia. Ez da gertatzen ari leku guztietan, guri gertatzen zaigu. Eta nik uste dut horrek ere beste buelta bat izango duela aurrerantzean. Biolentziei dagokienez, iaia berriro ere genero violentzia existitzen dela esan behar honetan, ukazioaren markoa erosi dugula esan dugu. Orain, onartu dugu, bi pauso atzerako, egin behar dugula berriro ere didaktika bat egiteko emakumeok sufritzen dugun violentziaren inguruan. Eta zein momentutan, irabazi diguten partida, esan duke, irabazi egin digutela. Orain, berriro ere eztabaidatzen dugu hori, inori eritzaioke bururatuko momentu honetan esatea pertsona bati giza eskubideak dagozkiola eta hori eztabaidagarria denik. Hori hala da, emakumeon kasuan ez da hala, oraindik eztabaidatzen ari gara. Hori bezala uste dut beste adibide asko ere egon litezkela. Ni oso kezkagarria iruditzen zait. Gure buruan, garapenak beti hobera eta aurrera eramango gituela pentsa arazten zigulako eta esango nuke oso kontziente garela, hortan, maila guztietan, eten bat gertatzeko arriskoa da. Etena eta atzerakada nabarmena. Bai. Adibide bezala arra genezake esate baterako, egunotan Donostian nahiko mugitu duelako koteka bezuduren hauzia, esate baterako, mediatikoki zenolako trataera ematen zaien alako hauzi. Aurrekari bat akaso izan ziteken oihartzuna izan zuelako Iruñeko San Fermin nahietako taldean egindako bortxaketa izagokin hauzia. Sumatzen da, kalean pixka bat entzuten da, ea zergatik kasu honetan emakumeak diren kasi hauzitan jarriak izan direnak eta jarriko dituztenak. Salaketa bat egin ondotik. Akaso lekukotzetara jo beharrean, hainbeste lekukotza edo salaketa bat badaude ondorio estatzen. Gehiago badaudela, eta muinera, akaso ikertze zera hori ez? Nik uste dute beti prozesu paralelo bat direla, ez dut uste, behar da oso auzi luzea izate horretan ere gizarte tensioa apurtu egin da. Aldiz, aipatu duzun Iruñeko bortxaketaren kasuan oso berehalakoa izan zen, oso erantzun bizkorra nola esatearen, garai hortan ere pentsa genezaken, zerbaitik han gertatu zen, baina zoritxarrez badakigu bortxaketa, talde bortxaketak egunero izango dela bat edo beste. Guk jakin goztugu, baina jakin badakigu gertatzen dira, ezta? Erpin hori zebat besterik ez dugula ikusten. Nik esango nuke zer ikusi handia duela tensio sozialarekin ere bai. Eta mugimendu feministaren lidergoarekin. Eta egia da, 18 buelta horretan ikeragarri aktibatu zela, eta egia da momentu honetan apaltze bat gertatu dela. Makina bat arazoaren gatik, luze joko luke, baina sakon genezake gehiago mintzen nire ikuspuntua zein den horretan. Baina esango nuke identifikazio bizkor bat gertatzen denean, gizartea oso azkar aktibatu egiten dela. Hau da, oso latza da horrela esatea, eta ez da inondik ere justifikazioa, baina saiatzen ari naiz heldulekuak edo arrazoi posibleak edo aztertzen. Eta esango nuke, gutako edonok ikusten duela bere burua parranda gau baten halako egoera bat sufritzeko kandidato bezala, ordea, beste zenbait egoeretan ez dugu horren erraz ikusten gure burua. Niri horrek iradokitzen dit, oraindik asko falta zaigula. Pedagogia egiteko, sentsibilizazioa egiteko eta gizartean eragiteko. Arazoa ez delako
modelo diren emakume batzuen jarduera pribatua. Hor gertatu zen, Iruñan edo beste milaz tokitan gertatu zen gauza bera. Botere, agerraldi, hutsa eta bortitzena. Emakume bat violentatzen denean, ez daukan zerrikusirik emakume tipologiarekin edo gizon tipologiarekin. Eta harreman dinamika. Gizonek bortxatu egiten dute, bortxatu ahal dutelako. Eta gainerakoak, biktima tipologiari jartzen zaizkion abizenak, ardura kolektiboari ihes egiteko aitzakia besterik ez dira. Horra aipatu zuren kontzeptu bat eta pixka bate aurrera eginaz, zaintza kolektibizatzearena, publikoa, ez? Azken baten zerbitzu bat denoi dagokiguna, ez eskura hon barko luken hori ere aldarrikapen nagusi izan da martxak 8 honetan. Aipatu duzu, zaintza bere gain, bere bizkar geratzen den klase izaera hori ere, badela garaia hori ere aztertzeko, definitzeko. Badela garaia nire ustez gizarteari eta guri, gizartea esaten dudanean, guri gertatzen zaizkigunak beste betaurreko batzuekin begiratzekoak. Niri iruditzen zait, klabe batzuk ematen ditula, analisi egiten denean, klabe desberdinak egon daitezkela. Eta, esan nuke badagoela klabe bat, txertatu behar dena ikerketa guztietan, eta txertatu behar dena gure herrigintza kolektibo honetan, ezta? Zaintzak desberdin egiten gaitu. Denok daukagu zaintza beharra. Desberdina, maila desberdinetan bizitza osoan zehar garatzen dena baino. Zaintzarik gabe ez gara gizarte. Horra dago, antropologa bati, ari galdetu zioten behin, zure uste zein da zibilizazioaren lehen agerraldia, ezta? Eta berak esaten du, aurkitu dugunean, hezur bat, femur bat, hautsi eta osatu egin dena. Zerbait osatzeko norbaitek zaintzea behar da. Basa kondiziotan, niri hanka hausten zait eta egiten naiz. Ordea, ikusten dugunean norbaitek zaindu egin dauena hori osatzeko, hor hasten da zibilizazioa. Zaintza da zibilizazioaren oinarria. Zaintzarik gabe, piztia ginateke. Norbaitek ni zaindu behar nau, eta nik norbait zaindu behar dut. Hori, zerbait esentziala da. Ez dut naulertzen da, nola komplikatu zaigun hainbeste mundua, eta elkar ezin zaintzera jo iritsi garen. Ze gaur egun balentria bat da, elkarren zaintza egitea, ez da? Badaude hor, Maria Filisturan eta antzekoek proposatzen dute kuidatorioa, ez da? Ze hori da klase berri bat. Besteak zaintzera dedikatzen direnak, oso egoera prekarioan, antolatu eta identitate komun partekaturik gabe, baina gizarteari eusteko ezinbestekoa. Eta gainera zaintzak ere klase desberdinak sortu ditu jadanik. Zaintza ordaintzeko kapaz direnak eta kapaz ez direnak. Ze beharra deno daukagu. Baina batzuk ordaindu bat dute eta beste batzuk ezin dute ordaindu da. Bigarren edo hirugarren kategoriako herritarrak gara, oinarrizko zerbitzu bat ordaintzerik ez daukagulako. Ez dut gauza hauek refleksio orokorrago bat beharko lukete eta gure antolatzeko modua aldatu beharko luketena. Hori erpina baino erdigunean dagoen kontu bat da, zibilizazioaren abiapuntua, hori oso ondo azalduta dago. Eraiki dugun edo tokatu zegun edo bizi dugun zibilizazio honetan botere harremanak aipatu ditugu, indarkeria egoerak edo abusu egoerak eragin dituztenak, baina oroar botere harremanen marko batean bizi gara. Egiten dugu, biziraun, bakoitzak dauzkan baliabideen arabera. Lehen aipatu dituzu, gustatu zait metafora onomatopeia ere bazen, ez?
esparru profesionalean ez, emakume profesionalok ere zerekin topo egiten dugun, ez Bai. Bai, nik uste dut hori ere batzuk esaten dute ez da, hainbat kontzeptu, edo direla, kontzeptuak ez da. De repente esatezu, ostras, guain ulertzen dut esplikatu idazulako ez da. Eta beste kontzeptu batzuk dira, entzuten duzunean esatezu, bale, ulertzen dut, baina baneki, nahiz eta izenik ez egoki ez da. Eta zaintzarekin emakumea askotan gertatzen zaigu hori. Askotan gertatzen zaigu, esplikatzen digutenean esaten dugu, orain izen bat ipini diozu, baina nire bizipena, nire esperientzia antzegoen lehenagotik. Egia da, izenak behar ditugula, gure burua antolatzeko, eta bereiziki borrokarako tresna izan daitezen, ez da? Ze behar dugu esplizitatu zer den aldatzea nahi duguna. Izen bat ipini behar zailo, ez da? Izenik gabe ez da existitzen. Jartzen diogunean izen bat, esaten dugunean honek izen batu eta izen honi dagozkion ezaugarriak hauek dira, esaten dugunean violentziak ez dira individuen arteko harremanak, violentziak estrukturalak dira, gizarte hau violentoa da emakumeontzat, eta violentzia ez da bakarrik zaplastiko bat ematea edo bortxaketa, violentzia da jaio, prekarioa jaioko nahizela, aitortzea hori violentoa da. Izenak egiten ditugunean, gauzak aldatzen hasten dira. Eta nik uste dut oso beharrezkoa dela, ze oraindik bigarren, hirugarren klasiko herritarra gara. Eskubidedunak, teorian, baina eskubide bakoitzaren borrokan etengabe jardun behar dugunak. Zentzu horretan, ibilbide profesionala zaritzen garenean, izan profesionalki, bizitzako aspektu ezberdinetan, azken batean, ahalegin batean ere ari gara, ez da? Askotan, bizi, baina bizi ahalegin batean. Profesionalki, ibilbide, esan dezagun, oparoa duzu, eskarmentu handiko emakume komunikatzailea zara, aholkulari ere bai, enpresa alor ezberdinetan esperientzia handia daukazu. Nola, ez dizut esaten atzera begira jarri eta non ikusten duzu zure burua, baina egia da, ze puntutan ikusten duzu, profesionalki indako bide horretan, aldungo sentitzen zara, uste duzu bide bat zabaltzeko aukera izan duzula, jarraitu beharrekoa? Nik atzera egiten dut, oso konstientea naiz, ibilbide luzeak, espeti, baina bereziki adinarekin dutela zer ikusia, eta oso, aitortu gara, bet oso gaztea zen nintzela lanean, eta horrek eman ditela gehiago, baina baita ere, urte batzuk bat ditu dela. Jendik atzera begiratzen dut, eta konturatzen naiz, aukera, privilegiatu bat izan nintzela, aukera batzuk suertatu zitzaizkidalako, eta garai hartan aukera horiek probesteko modua bat zegoen. Zoritxarra esan nuke gaur egun ez dagoela horrelakorik. Nik 18 urterekin irratian hasi nintzen, eta irratian nahi nintzela ofizioa erakusten zidaten profesionalak zeuden. Gaur egun, gazteak sartzen ditugu lan egitera, hor botatzen ditugu, eta profesioa etzaile erakusten. Galdu dugu, oso prekarioa delako gaur egun gure mundua, galdu dugu hori. Eta, karo, ni nintzateke bilbide hori egin duen profesionala izango, hasieran norbaitek eskutik heldu eta profesioa duintasun eta gainera mimoz eman izan ezkarit. Nik hori badakit, nik dakidana besteek eskuzabaltasun handiz eman didatelako izan da. Eta nire ikuspegia da gaur egun ez ditugula aukera horiek ematen. Eta ematen dugunean gehienez ere lanpostu bat ematen dugula, ez ikasketa prozesu bat, ez da. Gero, hori ere suertea da edo privilegioa da, proiektu desberdin askotan parte hartzeko aukera izan dut, eta guztietatik asko ikasi dut. Eta hori ere bada gaur egun nire ustez gabezia dona. Hemen jartzen zaitut eta egiten duzun lana zara.
eman aukera gehiago eta ikusiko duzu nola beste gaitasun batzuk ere zabalduko diren hor eta ikasketa horretan edo aberatsago izango zaren. Konstientea naiz aldi berean emakume izateak autu batzuk egitera eraman hauela. Gizonek normalean auturik egin gabe aurrera egiten dutela. Nik nire lan esparrua berrantolatu nuen, adibidez, ama izatea erabaki nuenean. Zorionez, antolatzeko aukera izan nuen. Garai hartan ere nire kaxa eta nire proiektuekin nenbilelako, baina autu bat izan zen. Eta nik erabaki nuen, nik arratsaldeetan alabekin egon nahi dut. Nire aukera izan zen eta antolatu nuen nire profesioa hori egin ahal izateko. Emakume gehienek ezin dute hori egin. Horreiko eta pribilegio. Eta nire buruari ere esaten diot bi batzun egin zenuen, baina amorrotik esaten dut zergaitik. Zergaitik aukeratu beharko da nik, eta zergaitik beste emakume askok ezin dute aukeratu. Zergaitik kontziliatzea lujo bat da, nik zorionez neure bat eminipin eraman ahal izan duena eta gehienek ezin duten. Niri horrek barrua pixkat azpintzen dizkit. Eta, suertekoa naizenik ezin dut dukatu, baina aldi berean uste dut ere bai, lan eta kontzientziatik lan desiente ere egin behar izan dudala, ezta? Eta momentu honetan egindakotik ez nuke zertxo ere kenduko, eta eginkizun gelditzen denetik ilusio handiarekin uste dudalako, egindako bide honetan kapitaltxo bat pilatu dudana. Eta kapitaltxo hori, kapital sozial, renazionala edo momentu honetan inbertitzen ari naiz izugarri betetzen dauten proiektuetan. Eta poz-pozik. Zentzu horretan, emakume komunikatzaile gixaren aurkeztu zaitu atarian, eta atariko gai pixka bat berrelduz eta amaierara bidean, emakume komunikatzaileek edo aholkularitzan komunikazioa gaur egun dena ere baden horretan, emakumeok badugu ekarpen egiteko aukera baldintzatua izango da beti, baina badugu bide bat jorratzekoa, akaso gauzak ere egituran gehiago aldatzekoa, aldundu behar dugu, gehiago sinistu behar dugu gure buruetan, askotan gizon aholkulariak dira, eta emakumeak dira testuak idatzeko dituztenak, ez? Niri gertatu izan zait hori, Niri gertatu izan zait, ni proiektu bateko aholkulari izan buru izatea, lankide bat izan gizona, eta bezero bat esatea eskatzea niri, bilerako akta egitea. Niroi, beste esango egunero. Baina sarri bai. Maiz. Gaztea baldin bazara, handik gehiago. Edo gazte itxura bat emazu, handik gehiago. Ez du zertan izan behar, baina badaukat horren eskarmentua ere bai. Nik uste dut ez bakarrik egin dezake gula. Egin behar dugula. Egin behar dugula, ze agenda ez dago osatuta. Normaltzat edo egunerokotzat edo mundu ikuskera, realidadea, aktualidadea kontatzen dugunean, kontatzen ari gara parte txiki bat. Eta badago beste parte bat, emakume begiekin ikusi eta emakume ahotsarekin kontatu behar dagoena. Bestela, hori bigarren mailako realitatetzat hartzen dela, irudipena daukat. Eta guk mundua beste begi batzuekin ikusten dugu. Ez dut esango guk bakarrik ikusten dugunik, baina guk ez badugu gure ahotsa hor jartzen, ez du beste inor jartzen. Berriz ere kongora noa, hor konturatu naiz, oso argigarria izan da niretzat. Emakumek beren egia kontatzeko modua izan dutenean, aldatu egin da herria. Emakume kontatu dutenean, niri hau eta hau eta hau gertatu zait, beste emakume batzuek entzun, eta lortu dute adibidez, gerra krimentzat hartzea emakumeen kontrako bortxaketak. Hori ez zegoen, ez zen existitzen, aldatu egin dute mundua.
Eta nola izan da posible emakume batzuek hitz egin eta beste emakume batzuek entzun egin dutelako. Hain simple. Niretzako oso ikasketa sakona izan da, jabetu naizelako erantzukizun handia daukagula. Txikia edo, baina ahotsa daukagun emakumeok. Guk aukeratuko dugu zerri buruz hitz egin. Baina aukeratzen baldin badugu kontzientziatik, aukeratzen baldin badugu mundua beste modu batez antolatu daitekeela diotenen relatoa jasotzea, gauzak aldatu daitezke. Eta ez bakarrik hango kontestuan, gurean ere bai, ahotsa ematen baldin badiegu hemen ahotsik ez daukaten emakumeei, nik esatik mundua aldatuko dugun, baina bere mundua aldatzeko pausotxo bat behintzat egingo dugun, ikustet hori erantzukizuna dela. Bukatzaldera, gonbidatu izan ditugun gainerako emakume ahaldunduei ere, alaxe galdetu diogulako, izan zientzialari, ikerlari, zure kasuan komunikatzaile, aholkulari zerrenda luzea egiten zait. Mezurik baduzu segia da topiko bat izaten da, ez? Belaunaldi berri zerbait baina esan egin behar zailez, lehen aipatu dugun bezalaxe, akaso gauza batzuetan atzera ere egiten ari gara, ezta? Eskuratutako edo aldututako espazio batzuk ere galerak badaudelako. Ze mezu utziko zenuke? Bai, nik lehendabizi gazteenei uste barkamena eskatu diegula. Gure esku zegoen guztia ez dugulako egin, eta oraindik etxeko lan dexente utzi dizkia bat dugulako egiteke. Askotan, leporatu egiten diegu guk egiterik izan ez duguna. Beraz, lehendabizi barkatu, saiatu gara, agian eskara kapaz izan, baina kontziente gara, hor badaukagula zor bat, eta zor horretatik hitz egiten ari gara. Kontuz, leziorik ezin zaien bat, inundik ere. Eta nik esango nieke, bereiziki sendo aurrera egiteko. Barkamenik eta baimenik eskatu gabe. Esaten diegunean aldundu egin behar zarete, esaten ari garena da segi egiten ari zareten bidetik, eta ez eskatu baimenik aurrera egiteko. Ze batzuetan, uste dut, gure baimena ere, baldintzatu edo egiten duela horren zain egotea. Nik nire esperientziatik ere ikusten dut, zorionez jende gazteaz inguratuta bizi naiz, daukaten gaitasun horrek mundu hobe bat egingo du zalantzarik gabe. Beti ere lortzen baldin badute gu gehiegi ez estorbatzea. Uste dut gaitasun guztia dauzkatela aurrera egiten jarraitzeko. Ez emateko, ezer konkistatutzat. Ez emateko. Amurre horiek hor daude eta oso tentagarriak dira, berehala ikusten dugu tira, nik hau ja egina daukat. Ez eman konkistatutzat. Olatuek dira horresak eragiten dute. Eta beraiek olatuka ari dira aurrera egiten kontuz resakarekin, beste gabe erne egon daitezen. Ez dauka zalantzarik oso erne eta oso zoli biliko direla eta rapatuko dituztela trampa horiek. Bazpare, bakarrik hori esango nioke barkatu, ez dugulako gure esku zegoen guztia egin. Eskerrik asko, egiten ari direlako jadanik bidez zoragarri bat, eta bakarrik esango nieke, onartzen baiatea golkua hortik pasagarelako kontuz. Ez eman konkistatutzat eta segurtatu aurrera egiten ari zarenean, pausoa sendo egiten duzu.